Zerbitzu sozialak Udaletxeak bizi duen aurrekontuen blokeoaren aurrean, indar ezberdinen artean aurrekontuen modifikazioak eztabaidatu eta adostasunetara heltzeko beharrean gaude. Egoera honen aurrean, Euskal Herria Bildu osatzen dugun indarrok UPN-rekiko alternatiba ezkertiak aurrerakoen eta anitza eraikitzeko beharra partekatzen dugu. Hiriaren etorkizunak eta hiritarren ongizateak hala eskatzen dute. Udaletxean Euskal Herria Bilduren lehenengo ekimena izango den honetan indarrak batu, indarrak bildu eta akordioak lortzea erabaki dugu. Hasteko hemen gauden indarren artean, baina aurrerantzean Iruñeko udaleko indar ezkertiar eta aurrerakoien artean kontsentsu zabala erdiesteko asmo irmoarekin. Ziur gaude, UPN-rekiko alternatiba eraikitzea bidea hau dela, elkarrizketa, akordioa eta konsensua.